on denoi, eta oso pozik nago hemen egoteaz, begira zen kargu egin didaten. Ikasle etorkinak eskolan, euskararentzat eta bestela, non dago kaltea? Hemen azpian dago implizito bat ez da, hor dago kalte hitza, daukadan denbora, bueltatxo bat emango diot, ezin izango ditut gauza batzuk zuek badakizkizuenak, aukera daukagun gero apur bat hitz egiteko. Lehenengo bilatu ditut datu batzuk, eta hauek dira Euskal Migraziorako behatokiak esaten duena Euskal Autonomia Erkidegoaz. Batez ere hor zentratuko naiz, hemen horrela momentu honetan Gipuzkoan, eta erreza delako igual guretzat datuak aurkitzea eta apur bat analizatzea, ezta? Eta ikuspegik immigrazioaren behatokiak esaten du ia 400.000 bizilagun daudela autonomia honetan, atzerritar jatorrikoak. Populazioaren 8,9% guztira. Nazionalitate atzerritarra dutenak gutxiago dira, baina ikuspegik hartzen ditu kontuan kanpoan jaio direnak, ez bakarrik atzerritar nazionalitatea dutenak. Hau guztia gertatu da 20 urtetan, 18 urtetan ziurazki. Hemen azpian ikusten denez, duela 20 urte, atzerritarren kopurua, erroldatuta zeudenen kopurua zen 1,3. Orduan, bilakaera izan da garrantzitsua ikusten dut. Hemen dago non daude batez ere, Bizkaian 1,8,3, Araban 1,11, Gipuzkoan 1,9, Nafarroan 1,13. Latinoamerikarrak dira ia erdia, Europan jaiotakoak, Europa batuan jaiotakoak ia 20, eta Magreben jaiotakoak 14. Autoktonoi galdetzen zailenean zenbat etorkin dauden erkidegoan, bataz bestekoa hau da, 16,8. Orduan badirudi asko ikusten ditugula, daudenak baino gehiago, dezagun. Hau esan dut jara, hori batez ere Hego Amerikarrak, argumentatu dut. Uneekin, zer gertatzen da? Begira, hau da, Euskadiko Eskola Kontseiluak eman dituen azkeneko datuak. Laster argitaratuko dute txosten berria pentsatzen dut, baina duela 2 ikasturte, haien zenbakiek esaten zuten, ikasleen 6,6 zela atzerritarra. Eta haiek kontuan hartzen dute nazionalitatea, ez dute kontuan hartzen non jaio diren. Baina ikuspegik beste datu batzuk ematen du nazionalitatea kontuan izan da bai, baina jaiolekua kontuan izan da ikasleen 8% da, gurasoen jaiolekua kontuan izan da 9,3, eta duela urte eta erdi Arkaitz Fullaondok esaten zuen. Adintarte honetan, 0,5 urte, umeen 22 daukate guraso atzerritar bat. Ikuspegik txostenetan insistitzen du, ezin dugula horrenbestitze egin harreraz, eta orain konturatu behar garela aniztasuna hemen dagoela, gelditzeko, eta harrera kudeatu beharrean, harrera ere baiz jarraitzen dute etortzen, baina egoerak kudeatu behar dira, permanentzia edo hemen egotea. Non daude ikasle hauek, zezango zenukete A eredua, B eredua, D eredua batez ere? Hipotesirik? Oso ondo. Hemen esango dut, badago garai batetik non ikasle gehienak zeuden
eredu publikoan, ez? Baina horri buelta eman zaio apurka-apurka eta gaurko errealitatea beste bat da. Gehienak daude ikastetxe publikoetan eta ikasle horien 9% dira, ikastetxe pribatuan dira 9,5%, kristau eskolan eta pribatuen barruan kontzertatuetan kristau eskolan 8,5%, partaiden ikastoletan 2,4%, eta gainerako elkarteetan 2,7%. Beraz, ikasle etorkinen 74% sare publikoan eta 25,8% sare kontzertatuan. Eta hemen daude datuak, non daude publikoan hauek, publikoan ez ditut irakurriko zuek ikusten dituzuen, batez ere hemen kokatzen dira. D ereduan daude ikasle etorkinen 50%, D publikoan eta D kontzertatuan. Baina ikusten dugunez batez ere hemen daude. Hemen egongo lirateke ikasle etorkinen 50%. Datu hauek beste batzuk dira orain ez nazartu. Ikusten du momentu honetan hemen kokatzen direla batez ere, baina beste leku batzuetan oraindik A publikoan ugari daude, B publikoan ere bai, B pribatuan eta gutxiago D pribatuan. Kaltea agertzen zen tituluan, enkarguan. Bai, ez dakite, hori da daukagun gai bero bat, ea ikasle hauek ikasle desiatuak diren, ea ikasle hauek diren eskolek erakarri nahi dituzten ikasleak. Edo beste zerbait gertatu da eta gertatzen ari da oraindik. Gai hau tratatzen dugunean eskoletan, batzutan gai hau tratatzen du horrela, ez? Etorkinen seme-alabak dauzkaten eskolak ikasten ari dira hau guztia kudeatzen, ez? Begiaz ikasten ari diren, eskola guztiak ez dira hau ikasten ari. Honekin esan nahi dizuet, begira, fenomeno hau etorri zitzaigunean, horren, esanguratsuan, ez da, gizarteat zegoen prestatuta, fenomeno hau zegoen iragarrita, ez gizartean ez eskolan. Baina hezkuntza sistemak aurre egin dio eta harrera egin dio. Baina sistema osoak dakigunez. Eta, eskola batzuk gehiago, beste batzuk baino, eta batzuk asko, eta beste batzuk bat ere ez. Etorkinen seme-alabak dauzkatenek hau kudeatu behar dute. Hizkuntzan iztasun handiagoa izango dut evidentea dena. Eta guraso batzuk ez dakite euskeraz, ez dakite gaztelaniaz adibidez. Horrekin ez genuen kontatzen duela 20 urte, hori gertatuko zenik. Hori da eguneroko gaia eskola askotan, ez? Komunikatzea gaztelaniaz ondo edo iaia moltatzen ez diren gurasoekin. Kultura aniztasun handiagoa, ez nazartuko, ulertzen dugu honen atzen dago. Hau da potentea eta batzutan bigarren mailan gelditzen dena eta alti ikarri behar dena lehenengo mailara, ez? Errenta bajuko ikasleak direla, klase langilekoak, kapazidade ekonomiko gutxi dutenak, ez? Eta gertatzen zaizkien gauza asko daude horrekin lotuta eta ez kultur aniztasunarekin. Gertatzen zaizkien gauza asko daude lotuta pobreak izatearekin, ez da. Eta gero beste gauza batzuk orain kontatuko ez ditudanak, baina, eta hau bai, eskolatze egoera mitzak denok ezagutzen ditugunak, eta hemen agertzen direla labur bilduta, ume gehiago heltzen direla ikasturtea hasita dagoela urteren edozein momentutan, ez? Berantiarren kopuru handiagoa da, ez dira eskolatzen 2 urterekin, edozein adinarekin noski, batzuk etorri dira beste hezkuntza sistema batetik, eta beste jakintzak eta kurrikuluma landu dituzte, beste kurrikulum bat, eta batez ere, eta potentea da, seguretzat ondorioak dauzkan mugikortasun handia duela populazio honek. Eta etortzen dira eskoletara, eta joaten dira eskoletatik,
autoktonoek baino gehiago, ez? Autoktonoak baino gehiago, eta edozein momentutan ikasturtean zehar joan daiteke familia bat eta hori guztiak eraman, eta batzutan, batzutan agur esan gabe. Orduan, hemen dago elementu potente bat, ez? Azkeneko kuota ez baduzu ordaindu adibidez, basoa zagian agur esan gabe. Hemen dago beti elementu ekonomikoak artean, ez? Da poberen mugikortasuna, ez? Alokairu merkeago eta bila edo lan aukera hoben bila. Hau, denok dakigu eta begira zer gertatzen den, honek esan nahi du atzerritar jatorria duten ume batzuk ugari premia espezifikoak dituztela. Denek ez, orain esan dudana, begira, batzut ez dut, eskola hauek ikasten ari dira pilo bat, egia zer dakiten egiten, beste batzuk ez dakite hori egiten. Eta hau egiten dakitenak izango dira, hor dago jakintza bat ez da, denei ondetorriko zaiena. Baina, zer gertatzen da, hori guztia tratatzeak, horri guztiari erantzuteak eskatzen duela ahalegin gehiago, denbora gehiago, administrazioak horri ez dio erantzuten beharren bezala. Eta, honekin ez dut esan nahi, jatorria atzerritarra duten ume guztiek partekatzen dituztela premia espezifiko guztiak, baina badaude batzuk nahiko edatuta daudenak eta erantzun behar da. Eta baliabiderik ez dagoen heinean, ume horiek desabantailan daude eskolan. Honaino heldu nahi nuen, ikasle zailak iruditzen zaizkigun, gizarte honetan, agian hau ez da horren gordin formulatzen, baina hemen dago intuizioak partekatua. Nahi diren ikasleak diren ala ez, ezta? Ze eskolatan bilatzen diren ikasle hauek. Eta esaten zain, etorri gurekin, guretzat euskara iturra da, eta etorri gurekin euskalduntzera. Estrategikoa da, etikoa da, eta estrategikoa da guretzat. Zeinetan gertatzen da hau, beren sekulako erronka daukagu, pentsatzen dut nik, eta zuek ere ben ziurazki. Ez da bakarrik ume hauek ez datuzela ez dituztela ekartzen baliabideen ogia besapean, ez da? Badakigu lan gehiago, aniztasunak beti ematen duela lan gehiago. Ederra dela esaten dugu, irakasleon diskurtsoan dago aniztasuna altxorra dela, ea nork esaten duen kontrakoa, baina gero hortik praktikara, ea benetan gustatzen zaigun aniztasun hori. Ez duzu sinistuko, baina irakasle batzuk nahiago dute eskola batean lan egin non ez dagoen aniztasunik. Sinesten duzue? Eta guraso batzuk nahiago dute umeak eskola batera bidaltzean ez dagoen aniztasunik. Non, ikasle guztiak dira klase ertaineko autoktonoak. Euskaldunen artean ere bai gertatzen zaigu. Aniztasunaren diskurtsoa majua da, posten naiz horren edatuta egoteaz, baina gero hortik praktikara zer gertatuko zaigun, ez da? Gauza asko gertatzen dugu. Claro, gizarte desiatuak dira, ez dira desiatuak, claro, gizarteen begira da, ez? Esan dugu, errenta bajuko ikasleak direla, egoera sozioekonomiko ahuleko familiak, egoera sozial eta pertsonal zailak dituztenak, juridikoak, laboralak, hauek ezin dute kuota bat ordaindu. Ikastetxe askotan, horrek ondorioak dauzka. Eta hori da zentrala gure gaian, zentrala, kuota ordaintzea. Eta gero daude beste elementu batzuk, mesfidantzak, estereotipoak, xenofobia, elitismoa, klasismoa, horren eratu eta dagoen beste termino hori aporofobia edo pobreekin mesfidantza edo disgustoa.
ideia orokor horien artean badago adibidez, ikasle etorkinak matrikulatzen direnean gela batean edo eskola batean hezkuntza kalitatea jaisten dela. Entzun duzu inoiz? Eta baita ere, gelak erdalduntzen dituztela. Alegin bat egiten ari ginen, etortzen dira ume atzerritar batzu, batez ere latinoak, eta hor gauza gertatzen dira, ez? Eta, hauek, kezka hauek ditugu, eta horretaz hitz egin behar dugu. Orduan, hainbat arrazoi daude, azaltzen dutenak zergatik, ikasle hauek, ez dira erakarren nahi ditugun ikasleak. Ez bakarrik baliabide gehiago behar dituztelako, premia espezifiko batzuk dituztelako asko, batzutan labur, beste batzutan luze, gero ezin dute diruri gastatu eta gainera datoz lagunduta ideia orokor askorekin batzuk, oinarria dute gainera, osake ez den izin behar dut. Ez ideia orokor bat, klaro, da familia hauek ez dutela euskararekin atxikimendu asko. Gurasoek ez dute euskara ikasten. Ez bada eremu oso euskaldun batean. Orduan, gauza asko daude hemen, ezta? Baina bestalde, begia ze gertatzen zegoen, ikuspegik esaten du gizarte moduan etorkinekin ez garela oso desatseginak, baina gizarte asimilazionista garela, asimilazionista. Ez integrazionista baizik eta hurrengoa. Nahiago dugula ez bazaile asko nabaritzen etorkinak direla eta hemengo ezaugarriak hartzen badituzte. Baina, ara non, aldi berean, hor dago eskaera, baina aldi berean, umeekin eskaintza, ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Ez dakit, noraino horekak ez da. Izan ere, zuek badakizue, momentu honetan pil-pilean daukagun gai bat dela ikastetxen segregazioa jatorriaren arabera eta klase sozialaren arabera, gero eta, beti egon da, baina gero eta gordinago dagoela eta gero eta ageriagoan, ez da? Eta dirudi zerbait egin beharko dugula honekin, herri honetan, egin beharko dugula zerbait honekin, eta, segregazio horren elementu bat da, klase ertaineko familiek ihes egiten dutela aniztasuna igo ahala, ez? Jatorriarekin lotutako aniztasuna igo ahala. Eta gero, hau gertatu zaigu, atzerritarren presentziak klasearen araberako segregazio ere ikustarazi du, klaseak sortutako, edo klasearekin lotutako segregazioa beti egon da hor ez, baina horrein etorri dira etorkinak, eta etorkinak asko ikusten dira, nora joaten diren. Eta hor daude etorkinak eta pobreak batez ere. Gero denetarik dago eta herri batean baldin badago eskola bat, horra do gaztenak. Baina eskola bat baino gehiago baldin badaude ja dinamika sozialak daude hor presente eta gauzak gertatzen dira, ez? Gertatzen dira. Eta ara non, badaude ikastetxe batzuk sekulako lan egiten ari direnak familia eta ikasle hauekin hainbat esparrutan. Erronka edukatiboa, soziala, kulturala, linguistikoa. Ze estimu jasotzen dute ikastetxe horiek gizartearen aldetik? Zer dira ikastetxe oso estimatuak egiten ari diren, ez? Gizartearen aldean bat esparrutan egiten ari diren lanarengatik edo kontrakoa gertatzen zaie. Kontrakoa gertatzen zaie. Gizarteak behar du lan hau, eta lan hau egiten duten ikastetxeek ez dute gizartearen estimua jasotzen, baizik eta kontrakoa jasotzen dute, estigma jasotzen dute. Eta horrek, ondorioak dauzka batzutan ikastetxeen
ikastetxeen autoestimuan. Eta ikastetxe batzuk ari dira lan handia egiten, baina egon ezinik daude gaixorik autoestima faltagatik batzutan, eta badaude batzuk non irakasleek badute, iaz egiten dute zuzendaritzak eratzea oso zaila da, guraso autoktonoak ere joaten dira. Hau da, nire ustez, gure gizartearen isla ere bai, zer behar dugun gizarte moduan, eta behar dugu ume hauek euskalduntzea, baina gero ze dinamika sozial dauden, eta ikastetxe batzuk horren ondorioz nola daude. Deserosua da hau, ez da? Ideia deserosoa batzuk botatzen ditu dara badaki, baina zuek oso barrera hona egiten diezue eta tira. Nik hauek ezatzen dut eskoletan, klaro, etorkine seme-alabari gabeko eskolek ez dute ondo prestatzen bizitzeko, baina kontrakoa ere ez, etorkine seme-alabak baino ez dauzkaten eskolek ere ez. Hori, argi ikusten dugula. Bueno, hau da provokazio bat, ez dakit, el rotorena irakurtzen da. Que para tu futuro lo importante no es lo que aprendas, sino el lado de quién te sientas. Hau da, batzutan daukagun, zera ez? Irizpide bat, apur bat diskutua, ze badakigu hau ez dela politikoki zuzena eta ez dela esan behar. Bai, hemendik zer, bale. Bai, esan dut ikasleak, hau hartuko ideia hau, ikasle hauek ez direla oso ongi etorriak izan, eta nik esango nuke jarraitzen dutela izan gabe, orain ja ez bakarrik etorri berriak, baizik eta guraso etorkinak eta hemen jaio diren guraso etorkinak dituztenak eta hemen jaio diren umeak, ez? Beste eskola batera joango balira igual errezago guretzat, ez da? Baliabide gutxi, ez da? Baina, batzuetan, ikastetxe batzuetan, ongi etorriak izan dira, non izan dira? Ze ikastetxetan izan dira ongi etorriak? Eredu publikoan, hartu dituzte, ari zirelako ikaslerik gabe gelditzen. Gizarte autoktonoak uko egin dio, handi batean, ereduari, publikoari, eta ara non, hor zeuden profilik gabeko irakasleak eta etorri da langai berria. Eta horri esker ikastetxe horiek mantentzen dira, eta klaustroiek ez dira kejatzen, eta B ereduko ikastetxe kristau batzuetan ere bai, arrazoi berberen gatik. Orduan, leku batzuetan ongi etorriak izan dira, baina hemen galdera da, ea nor ari da norentzat lan egiten. Noren probetsuan. Hemen dago elementu zentral bat nire ustez, eta da, familia etorri berriak, batzutan ez dira etorri Euskal Herria asko gustatzen zailelako, hori haien ametsa zelako, baizik eta beste arrazoi batzuengatik askoz pragmatikoagoak, ez da? Baina gero gertatzen da, etortzen direla, eta, hemen gelditzen direla, ez? Eta gustora gainera, esan daiteke. Orduan, eta batzutan, hemen egiten dute topo euskerarekin, batzuk bazekiten, bazegoela gaztelania etzen beste hizkuntza, beste batzuk ez, baina falta zaie, autoktonok daukagun jakintza soziolinguistikoa. Ez dut esaten jakintza soziolinguistiko akademikoa, baizik eta bibentzia da. Hemen soziolinguistikaz ez dakienak ere, autoktonoa baldin bada eta ezagutzapur bat baldin badauka hezkuntza sistemaz, badaki euskera importantea izan daitekeela seme-alabentzat.
Eta euskera ikasteak minoria baten partaidea baldin bazara, etorkina zarelako, horrek ez zaitu sartzen beste minorizazio batean. Hori ez da beste, guk hemen daukagu diskurtso bat, normalizazioaren diskurtsoa, oraindik subalternidade hori pairatzen dugulako, baina egia da euskara ikasteak ez zaitula sartzen beste subalternidade batean, guztiz kontrakoa. Aukerak ematen dizkizu laboralak, bidentzialak eta bar. Eta nik uste dut hori dela guretzat erronka bat, hori komunikatzea familia etorri berriei. Hemen euskara jakiteak dela, abantailak ekarri aldituela, ez? Batzuk hizkuntza minorizatu batzuk hitz egiten dituzte, izan daiteke kitsua, izan daiteke bereberra, eta Mario Zapatak gogorarazten digu horrek ez duela esan nahi sentsibilidade handiagoa hemengo hizkuntzarekin, hizkuntza minorizatuarekin, euskararekin, ez? Izan daiteke kontrakoa. Guk kitsua hitz egiten dugu, hemengo hizkuntz ona lagu nahi dugu eta ez bigarren mailakoa. Hau guztia azaldu behar da, euskarak ez zaitu eramango beste minorizazio batera hemen. Ez dakit ondo azaltzen ari naiz. Bai, bueno. Eta Mario Zapatak ere gogorarazten du, nork ematen du hemen horretaz informazioa? Inork ez dauka ardura hori. Harrera egiten duten erakundeek ez dute enkargu hori baten batek igual egiten badu nahi duelako modu individualean, baina pertsona horrek daukan sarean, modu informalean, informazio batzuk jasoko ditu, baina bestela, harrera gizarteak ez dauka hori sistematizatuta horretaz hitz egiteko etorri diren familiekin, izan ere begira batzuk pentsatzen dute. Bueno, nahiago dut umea ereduan edo bereduan, zebestela ez du gaztelania ikasiko. Baina guk badakigu ez dela posible hemen gaztelaniaz ez ikastea. Hau guztia, azaldu, beldur hauek, behar zaizkigu, lasai egon gaztelania ikasiko du, naiz eta eskola ereduko izan, nork azaltzen ditu gauza hauek. Horri da, daukagun erronka handia, ezta? Beste oztopo batzuk mugikortasuna noski. Mugikortasun erreala, badakigu alderagoa dela autoktonoen artean baino, eta edo potentziala. Batzuk ez dira joango, baina beti izango dute buruan agian joango garela. Eta aukera horren aurrean, batzutan, hobezten dituzte, hizkuntza handiak. Ingelesa, nahiago dut ingelesa ikastea eta euskera edo gaztelanian aritzea eta euskeran. Ez dakigu noiz arte egongo garen hemen, eta orduan mugikortasuna da, daukagun, korapilotxo bat, baina gero egia da familiak gelditzen direla, umeak gelditzen direla, eta euskarara ez badira higo momentu horretan gero zailagoa dela, ezta? Gazteen adina ere bada, daukagun beste zailtasun bat, eta batez ere, eremu ez euskaldunetan, ni nator Gasteiztik, eta handaude 3 instituto handi, 2 publiko eta bat kristaua, eta horra joaten dira gazte guztiak adin batetik aurrera. Ez txiki etorri direnak, baizik eta pasatoz 14 urterekin, 15, 16, nora zoaz, 3 ikastetxetan horietara A eredukoak. Eta hor, honetaz pentsatu behar dugu, ez da nahiko esatea denontzat D eredua. 14 urteko gazte batzentzat etorri berria ikasten jarraitzeko asmorik ez duena zonalde erraldun batean, igual ez. Eta orduan hor
pragmatikoak izan behar gara eta begiratu behar dugu zertaz dagoen eginda errealitatea, ez? Orduan, adina ere daukagun zera bat, ez da. Ondorioak denok dakizkigu. Claro, nik esango dizuek, ikasle hauek direla gure helburu bat, euskalgintzan, maitatu behar ditugula, erakarri behar ditugula, hemen ikuspegia aldatu behar dela. Baina diskurtsoa nahiko polita daukagu, praktikak, eraldatu behar ditugu hemen. Eta hau ikusi behar da. Lehen esan dut etikoa delako eta estrategikoa delako. Hemen oraindik hainbat ume, atzerritarren umeak ez dira euskara ikasten ari eta horrek ondorioak dauzka gure gizarteari begira eta haien etorkizunari begira argi eta garbi. Eta aipatzen nuen euskara lan hobeekin loturak dituela, oso pragmatikoki izateko, eta hori gabe desabantaila handiagoan egongo dira oraindik. Gizarte honetan nahi baditu bigarren klaseko herritar batzuk, garriketan, eraikuntzan, euskaraz ez dakitenak, gurasoen lanak egingo dituztenak, ondo goaz, baina zirazki hori ez da gure helburua. Baina, klaro, horretarako gauzak egin behar dira, Azkeneko hitzak niri interesatzen zaidan gaur nahi baterako eta hau potentea da. Klaustroetan galdetzen dugunean, nongoak diren atzerritarren etorkinen seme-alabak edo kanpotik etorri bada ume bat noiz usten dio etorkina izateari, noiz konsideratzen dugu irakasleok bertako, jendeak gauzak esaten ditu, irakasleak gauzak esaten dituzte. Bururatzen zaizu ez? Zer egin behar da, noiz azten gara irakasleok ume bat bertako moduan ikusten eta tratatzen. Norbaitek hipotesirik? Euskerik ez duenean. Adibidez, esaten da... Ez zaionean nabaritzen, batzuei beti nabarituko zaio batez ere apur bat, azala apur bat egoela berdin badute, ez daukatea asimilatzeko aukerarik zentzu horretan, ez? Hizkuntzekin lotuta, denbora pasatu arte, eta gero ja bera sentitzen denean, edo esaten denean. Begira, elkarrizketa hori proposamen bat egingo dizut. Hau, aldezarrean gertatu zen zera elkarrizketa euskeraz. Gaztetxera etorri zen mago bat, eta han zegoela osoko umeekin, eskatu zuen voluntario bat eta Brasil igo zen taulara. Eta hau gertatu zen magoa, kaixo nola duzu izena, Brasil, eta nongoa zara, Gasteizkoa. Ez, baina zu nongoa zara, Gasteizkoa. Baina zure gurasoak nongoak dira, Algeriakoak. Eta non Algerian? Ez dakit. Ikusten da, ez da? Magoa, uste dut, konturatu zela zen. Horrengoan, etorri zenean beste modu batean aritu zen auzoko umeekin, ez da? Hemen dagoena argi dago, ez? Mutilari aurpegian nabaritzen zitzaion, guraso etorkinak zituela, eta, ez zitzaion horren ez aitortzen bertakotasuna, ez? Hemengotasuna. Hau gertatzen zaile umei behin eta berriro. Nahi gabe, inkontzienteki, borontate onarekin zen, magoak jatorra izan nahi zuen umearen. Bai ala ez? Bai. Eta,
lehen egin dudan galdera maltsurra da eta ez da onartu behar. Zer egin behar duen ume batek bertako moduan ikusia izateko. Ez da onartu behar ze besteekin ez dugu horrela jokatzen, ez dugu baldintzari jartzen. Batzuekin ez badugu baldintzari jartzen eta gelan dauzkadan ume horiek bertako moduan edo ni naizen lekukoak konsideratzen baditut, beste batzuk zergatik, zeren arabera ezartzen dizkienik baldintza batzuk edo itxaron behar dut haiek esan arte ez dakit zer, ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Bai, batzuk, jokatzen ari naiz. Bueno, hau da proposamen pedagogiko bat hizkuntzarekin ere lotuta dagoena. Eta da, Amin Malufek proposatzen zituen askotariko identitateak. Hau da, ziurazki, helburu pedagogiko potente bat, ez? Transmititzea familia etorkina duten umei hemengoak direla baldintzari gabe. Eta horrela ikusten ditugula, baldintzari gabe. Gehi, haien familiengandik jasotzen dituzten pertenentziak eta sentimendu jatorriarekin lotutako sentimenduak, ez? Ez dela beharrezkoa aukeratzea, edo bata, edo bestea. Zerabiduri beti, batzuk daudela pertenentzia bati traizioa egiteko zorian, beste aukeratu behar dutelako. Ikusten ari gara, gazte batzuengan desarraigo sentimendua. Gure prozesu hau, immigrazio ibilbidea oraindik laburra da, hitz egiten ari gara 20 urtez, baina beste leku batzuetan luzeagoa da eta desarraigo sentimendu horrek ondorioak dauzka. Baina ez da berez sortzen guk gazte hauek ez baditugu, ume hauek ez baditugu bertako sentitzen, zergatik ikasi behar dute euskera guri atsegina emateko, zuk ikasi behar duzun ere hizkuntza, baina zu ez zara benetakoa, ez zara gu. Ikasi gure hizkuntza baina ez zara gu. Doan hemen badaukagu ere, ziurazki gizarte moduan eta batez ere hezkuntza sisteman erronka majo bat, ezta? Eta ze nortasuna ez identitatea besteen elkarrekintzan eraikitzen da, handi batean, besteen begirada behar dugu gure nortasuna, gure identitatea ere eraikitzeko, ezta? Eta ikastetxea horretarako da leku ederra. Baldin eta benetako aniztasuna dagoen eta ez dauzkagun metatuta etorkinak ikastetxe batean, danak batera. Ez? Bai, hau ekarriko dut. Romaiza Benreslam, kerratu bat, profesora Ibarreza de 24 años. Hau irakurri dut El Diario Baskon, ezagutuko duzu Ibarkarrik. Nik bakarrik irakurri diodana egunkarian. Eta kopiatu dut El Diario Baskotik. El proyecto que eligió para su trabajo final en la universidad tenía como título La identidad de los hijos de inmigrantes en la escuela. Un tema que eligió por lo vivido en su propia experiencia, porque a pesar de haber nacido en Eibar y ser una guipuzcoana de derecho, siempre la han considerado extranjera. Lo siguen haciendo. En el colegio, recuerda Rumaiza, le preguntaban de dónde era. Una pregunta que le generaba inquietud, ya que no entendía por qué tenía que dar explicaciones sobre su vida. Lehen esan dudana, ez? ¿De dónde eres? Ya se galdera da hori. Al final no te sientes de ninguna parte y según el niño, si es algo inseguro, le puede afectar negativamente. Conozco casos de musulmanes que han dejado de estudiar euskera por estar hartos de ser rechazados. En su caso dice con orgullo, decidí luchar. Se sacó el EGA, hizo la carrera en euskera, un idioma que tiene tan asumido que incluso durante la conversación le sale algún otro, badakizu edo ainola esaten da. Las conclusiones que obtuve de aquel trabajo fueron que todos los niños tienen su propia identidad, incluso varias como ella. Yo tengo mi identidad religiosa, que es musulmana, pero también tengo dos identidades culturales, la que me han enseñado mis padres en casa y la europea, que es donde vivo y que también me gusta. Tras 24 años viviendo en Guipúzcoa, dice que no ha notado ningún cambio en cuanto a la aceptación del colectivo musulmán en la sociedad. Yo sé que soy de aquí, el problema es que cuando la gente me ve piensa que soy inmigrante simplemente por llevar el velo puesto y eso me cabrea, dice con firmeza.
Eta bukatzen du. El rechazo lo he sentido por parte de toda la sociedad. Soy consciente de que hay que trabajar mucho para que la gente entienda que hay personas que piensan o visten de una forma diferente a lo que es común para ellos y que no pasa nada, señala la guipuzcoana. Su miedo, sin embargo, es que sus hijos tengan que contestar a las mismas preguntas que ella, sus padres o sus hermanos tienen que seguir escuchando cada día. Mis padres llevan 40 años aquí, nosotros nacimos aquí. A mis hijos también les van a preguntar si son inmigrantes. Bukatzeko, eren egun irakurri dut. Bel Olid, Olidek idazten du kritiken, bere esperientzia kontatzen du eskola katalanan, ezta? Andaluziar, familia andaluziar baten alaba moduan. Eta, hemendik hartzen ditut bi esaldi. Eskola publikoak, auzoko eskola publikoak hartu zuen xarnegoen talde bat, Espainiako inmigranteen talde bat, eta zinarazi zigun gero ere baginela katalanak. Eta azaltzen du nola, eta ondo iruditzen zaio hori, berari. Baina gero esaten du, baina kultura katalana hori gurea ere bazenaz, zalantzari gabe, hemen daukar markatuta, ez gintuen inoraz ere errepresentatzen. Irakurtzen genituen liburuetan, etzegoen xarnegorik, eta xarnego hitza zen iren bat. Orain bezala, orain boiera edo moro izan daitezkeen bezala, ez? Hau da, duela hamarkada bat zuen esperientzia da, eta gogorarazten digu erronka hori bizirik erronka dagoela, jarraitzen duela bizirik, eta gure eskola nolakoa den aniztasun kulturala aurkezten duten familiekin. Nik igual honela utziko nuke.